Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu gai honetako gauza garrantzitsuenetako bat, Pitagorasen teorema. Teorema hau erabiliko dugu hiruki zuzen baten bi alde jakinda hirugarrena lortzeko. Hasi baino lehen, kontuan izan hiruki bat zuzena ez bada, bilakatu ahal dugula zuzena. Eta beste forma batzuk ere bilakatu ahal ditugula hiruki zuzenak. Adibidez, hiruki zorrotz honetan, hemendik marra bat eginez, edo hiruki kamutz honetan hemendik marra bat eginez. Lauki baten marra diagonal bat eginez, lortu dezakegu, edo erronboetan bi marra elkartzut hauekin. Bestetik, formula ikusi aurretik gogoratu triangelu zuzenen aldeek izena dutela. Alde luzeena, angelu zuzena ikutzen ez duena, hipotenusa izango da. Bi alde laburragoak, angelu zuzenarekin kontaktuan daudenak, katetoak izango dira. Orduan, hau kontuan izan da, goazen Pitagorasen teoremarekin. Pitagorasen teoremak dio hipotenusaren karratua bi katetoen karratuaren baturaren berdina dela. A ber, baina zer da? Formula baten islatuz hau izango litzateke. A ber bi berdin B ber bi gehi C ber bi. Eta formula honetan A hipotenusa izango da. Eta B eta C katetoak. Katetoek ez dute orden zehatzik. Berdin diogu zein den B eta zein den C. Berriro errepikatuko dugu, baten bat galdu bada, ulertzeko. Formulan agertzen den A hipotenusa da, eta B eta C kateto biak. Beraz, A ber bi izango da hipotenusa ber bi. Berdin B ber bi kateto bat ber bi izango dela, gehi C ber bi beste katetoa ber bi. Adibide batzuekin goaz hobeto ulertzeko. Adibidez karratu honetan hipotenusa zein da? 5, luzeena delako eta angelu zuzena ikutzen ez duelako. Eta beste biak izango dira katetoak. Kateto bat 4 da eta bestea isa. Orduan, goazen formulan sartzera ditugun datuak. A ber bi esan dugun bezala hipotenusa da. Beraz, 5 ber bi. Berdin, B ber bi, kateto bat ber bi izango dela. Beraz, 4 ber bi jarriko dugu. Gehi C ber bi, beste katetoaren berbidura izango da. Beraz, isa ber bi. Eta orain, ekuazioa ebatzi behar dugu. 5 ber bi, 25, berdin, 4 ber bi, 16, gehi isa ber bi. 16a beste aldera pasatzen dugu, gehitzen dagoenez. Kentzen pasako da, beraz, 25 ken 16 isa ber bi, 25 ken 16 bederatzi da, beraz, bederatzi berdin isa ber bi. Isaren berreketa beste aldera pasatzen dugu, erro karratu moduan. Eta orduan, erro bederatzi, 3 izango da. Beraz, falta zaigun katetoaren luzera, 3 izango da. Bukatzen dugunean kalkulatzen, gogoratu hipotenusa alderik luzeena dela. Beraz, katetoa atera badugu, ziurtatu lortu dugun kateto horrek hipotenusa baino gutxiago neurtzen duela behintzat. Beste adibide bat egingo dugu, zeinetan falta den luzera hipotenusa izango den. Hiruki honetan, kateto batek 3 eta besteak 4 neurtzen du. Beraz, formula betetzera goaz. A hipotenusa denez eta ez dakigun ezen bat den, isa ber bi jartzen hasiko gara. Isa ber bi berdin B ber bi. Kateto bat ber bi. Adibidez, 3 ber bi. Gehi C ber bi. Beste katetoa ber bi. Kasu honetan, 4 ber bi izango litzatekena. Goazen ekuazioa ebastera. Isa ber bi berdin 3 ber bi bederatzi, gehi, 4 ber bi, 16. Isa ber bi, berdin, bederatzi gehi 16, 25. Isa ber bi orduan, 25 izango da. Berreketa, beste aldera pasatzen dugu errokarrotu moduan, beraz, isa berdin erro 25. Eta erro 25, 5 da. Beraz, isaren luzera, hipotenusaren luzera, 5 izango da. Berriro ere, frogatuko dugu ea besteak baino luzeagoa den. Ziurtatzeko ondo egin dugula. Ta bai, 5, 3 eta 4 baino handiagoa da. Beraz, ongi egin dugu. Laburtzeko, bideo honetan ikusi dugu Pitagorasen teorema. Pitagorasen teorema egiteko hiruki zuzenak behar ditugu. Eta ez baditugu, bihurtuko ditugu hiruki zuzen. Hiruki zuzenen aldeak hauek dira, luzeena hipotenusa. Eta laburrenak, angelu zuzenaren inguruan daudenak, katetoak. Pitagorasen teorema formula hau da. A ber bi berdin B ber bi gehi C ber bi, non A hipotenusa den eta B eta C bi katetoak. Hurrengo bideoan formula aplikatuko dizkiogu hiruki eta forma ezberdinei.
Lagungarria egin bazaizue, like eman eta suskribatu.